Ba, atzo gertatutako guztiaren inguruko balorazio eskatuko diogu EH Bilduko koordinatzaile nagusiaren albokoari, Unai Urruzun. Hori, egunon, Unai. Epa, egunon. Bueno, ez dakit, tragiko media kutsua edo hartu zuen atzo Iruñako udalbatzan gertatutakoak, agian gehiago tragikotik, komediatik, baino nola jarraitu zenuten zuek EH Bildutik gertatutakoa? Bueno, bagenekien edo, bueno, nola gaite guere adi-adi geunden ikusita kongresuan nolako, ba, ez, zenbakien aldetik nolako alde estuarekin zegoen kontua, ba, bueno, espero ez dakit, baina, bueno, osea, posibilitateen artean zegoen kontu bat zen, ez, gertatutakoa, eta gero horrekondorioz, ba, Iruñeako udaletxean, ba, bueno, izandako kontu guzti hori, ez, baina, bueno, zuk diozu, ba, erabat lotsagarria, eta bizka bat adieraztera ematen duena ere, bai UPN eta bai PSN-ek, ba, bueno, ez, duten politika egiteko moduak zeintzuk diren, eta alegia horrek, ba, bueno, ez, hiritarrengan, herritarrengan duen eragin negatiboa politikarekiko, baina, bueno, nik uste dut biak ala biak ere, ba, atzokotik, ba, bueno, beraien sinesgarritasuna, ba, erabat igatua, erabat kamustua ateratzen dela, eta nik uste dut hori dela ere, pixka bat beste alderdiok, ba, bueno, ez, alderdi hori eta alderdi horiekiko egin behar dugune irakurketetan, ba, bueno, pixka bat presente izan beharko duguna. Ikusiko da, no, noski, zer nolako posu uzten duten ez atzo arratsaldean Iruñako udalbatza horretan gertatutakoak, baina ez dakit ikusten duzuen nola baita ere, bueno, ez dakite EH Bilduren alternatiba edo indartu egiten dela udalean, edo? Bueno, guk, osea, honetaz aparte, bai ikusten dugu, ba, Euskal Herria Bildu, bueno, Iruñean indartzu dagoen, indar bat dela, gogoratu behar da, momentu honetan, Asironen taldeak, alkatea zenean baino, 10.000 botu gehiagorekin dagoela, eta aurrera begira, uste dugu nahiko posizio honean, eta, bueno, bai, alakoek, bizka bat, indartu egin behar dute gure politika egiteko modua erabat ezberdina delako, eta erreforma laboralaren kontu honi dagokionez ere hasieratik azpimarratu dugun kontu bat espreski hori izan da, ez, alegia guk egiten duguna esaten dugula eta esaten duguna egiten dugula, eta ez dirudi, ba, momentu honetan hori alderdi askorek esan dezaketenik. Esaten ari gara, ez da azkenen atzo Iruñako udal batza horretan gertatutakoaren epizentro nolabait ere Madrilen egon zela, ez, lan erreformaren eztabaida buskaketa horrekin, zuk esandakoa, iragarri moduan ezezko botoa eman zuten EH Bilduko diputatuek, ez dakize balorazio egiten duzuen atzo bizitakoaz? Bueno, ba, atzoko az baino prozesu oso, ez? Kontutan hartu behar dugu, ba, bueno, hau prozesu nahiko luzea izan dela, eta zerbaitek ezaugarritu izan baldin badu, eta jakinda nolako gai potoloa den, eta esan dezakegu legealdiko, ba, bueno, ekimenik importanteena ez bada, importantenetariko bat izango dela, eta hori guztia kontutan hartuta, ba, gu bizka bat kezkatzen gaituena da, ba, prozesu osoan zehar gobernuak, bai PSOEk eta bai Unidas Podemosek eraman duten jarrera. Alegia, ez adosteko jarrera bat, ez negoziatzeko jarrera bat, eta egin dute autu zehatz bat, alegia COErekin gela itxi batean akordio bat erdia estearena, eta gero beste hoi, ba, bueno, ez aurre sukaldatutako platera bat bezala aurkestea, eta esatea, ba, bueno, ez daukazue besterik hau jatea baino, ez, eta hori da egin duten autua, gerora esan alizateko, ba, hau edo eta 2012ko Mariano Rajoyren erreforma, eta guk uste dugu hori erabat larria izan dela, badakigunean, ba, baseutela beste gehiengo batzuk, non posible egingo zuketen, ba, beraiek adostu dutenaren erreformaren gaineko hobekuntza nabarmenak egitea, ez, eta guk uste dugu, ba, atzoko irudi penagarri horrek, nolabait,
berriro ere estali egingo duela bai erreformaren edukiak eta bai erreforma nolatan aprobatu bai izan denaren formak ere, eta hori da pizka bat kezkatzen gaituena. Zuk aipatu duzu, ez negoziatzeko jarrera, nolabait ere patronalarekin lerrokatuta ikusi dugu gobernua, printzipioz ez EH Bilduren lentasun horietatik edo urruti, eta zuk esandako ez Rajoyren garaiko lan erreforma indargabetzea adostu zenutelako ere, ez bere garaian gobernuarekin, ez da derogatu azkenean, eta orain galdera, nola gelditzen da orain panorama etorkizunera begira, nola gelditzen dira hartu eman horiek? Bai, bueno, esan bezala, guk reforma honen erabateko indargabetzea sinatu genuen bai PSOE-rekin eta bai Unidas Podemosekin, gerora esan zitzaigun, erabateko derogazioa edo indargabetzea zela posible izango, baina bai, nola baita atal lesiboenak edo atalik eta larrienak bai irauliko zirela. Gero ikusi dugu hori ere ez dela horrela, ez? Nik uste dut hori dela adibidez, Podemosek eta PSOEk oraindik saldu ez duten kontu bat, zergatik adostu dute CEO-rekin adibidez Rajoyren erreforman oinarrizkoena izan zen atal bat eztabaidatik kanpo ustea, alegia kaleratzeena. Ez? Eta badaude halako galderak. Orduan erreforma izan da erabat partziala, erabat mugatua, eta nik uste dut gaurtik aurrera Euskal Herria Bilduk behintzat bere mai gainean izango duela ausnarketa hori, ez, alegia nola berrekin Euskal Herritik derogatua izan ez den erreforma horri, ez? Haber, nolatan ireki ditzazkegun aukerak orain arte egin ez dena egin alizateko, baina hori aurrera begira. Eta gero aipatzen dituzune harremanei edo bai gobernuarekiko egon daitezke sintonia edo harremanei begira, nik uste dut galdera hori egin batean beraik erantzun beharko luketela. Guk erreforma honetan ere esan bezala borondate oso erakutsi dugu negoziatzeko, hitz egiteko, eta ikutu gabe zeuden kontuak hobetzen joateko. Orain hemendik aurrera ere badatoz kontu nahiko edo oso importanteak izango direnak, batean adibidez etorriko da pentsioen bigarren fasea, etorriko da beste alde batetik etxe bizitza legea, etorriko da mozale legea, eta ikusi beharko dugu aber gobernuak orain ez bezala baduen beste aldarte bat, ez, eta aber nolako borondatearekin datorren, eta orduan galdera horri erantzuna hor egongo da. Gure borondatea esan bezala orain erakutsi duguna izango da, alegia gure borondate osoa alik eta etxe bizitza lege honena ateratzekoa, mozal legea bere horretan berriro ere indargabetzearena, eta ikusiko dugu aber gobernuak orain ez bezala ea baldin badatorren beste norbaitzuekin adostasunak lotuta eta beste hoi ate guztiak nola baitiztera datorren edo ez. Horren ikus miran izango gara, gu ere Unai Urruzuno EH Bilduko koordinatzaile nagusiaren alboko, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, bai, ezuren arte.